aprendido no tener esperanza a nada, solo a nosotros y lo que somos capaces de hacer. Pero espero que esta vez la justicia gane. Gaur aurkeztu dugu Gernika Palestinarekin batera egindako akordioa. Orain egingo dugun dinamika izango da gehien bat, diru bilketa bat. Egingo dugula bai udaletxe ezberdinekin, bai sindikatuekin, baita norbanako guztiekin. Eta helburua da, ba, diru bilketa hori bi puntutara abiatzea. Bata Netanyahu epaimaietara eramateko, hori da Palestinar zibilaren bitartez egindako ekimen batekin, orduan ekimen hori laguntzeko, ba, diru bilketa hori eramango dugu Netanyahu epaimaietara eramateko, eta bestetik Mundu Bat ONG-a laguntzeko. Orduan, bueno, bi dinamika hoiekin abiatuko dugu diru bilketa, eta horrekin batera hasiko ditugu mobilizazio ezberdinak, bi ordukoak izango direna, eta helburua da, ba hori, Gazari elkartasuna adieraztea modu aktiboan, eta bi orduko mobilizazioekin. Helburua da izatea kontzentrazioak herrietan, herrietako hainbat eragileekin, eta izango dira hori, musikaren bitartez animatuko ditugunak, eta bueno, hainbat ekimenen bitartez egingo dugu bi orduko mobilizazioak herri ezberdinetan. Gure helburua da Tuteran, Lizarran, Leitzan, Otsagin, Altsasun, eta horietan ba, parte hartzea bai martxoaren bian edo martxoaren iruan, aterako ditugu mobilizazioak prest daudenean, eta gero 9an egingo dugu ekitaldi nagusi bat Iruñan. Eta hori, honekin batera, ba, animatu nahi dugu Nafar gizartea, herrietan eramango ditugun dinamiketan parte hartzera, Iruñan egingo dugun martxoaren 9ko ekitaldean ere parte hartzera, eta diru bilketa hau hainbat eta hainbat eremutan banatzera.